bigarren gogurro irasunek. Eta lasterekin goi irugarren gogurri. Apa Ruben! Bukatzen nahi gauta, beste golpe pare bat. Apa Ruben, ega! Baita Rubenek, bukatu du bigarren gogurro. Jakiga biatu goiz partean jota fuego, tapiok zita eginak izaten gera urtero. Nastea gertalitek ez zazpi bide ipini ezkero, zuzen zuzen etorriko nintzan bide bakarra balego. Gaurko gizartea baita progreso apopilua, dena ez da espalata, dena ez da tximilua. Martin degira urreratuta, nolako bide pilua, buru normalak zaindu askatzen, olako korapilua.